merezi bai bakarrik hiru pertsonak eramaten dutenean lekukoa, bai 200 pertsonek eramaten dutenean edo korrikari bultza ematen diotenean, eta egia da, bueno, gauak erakusten duela pertsonek badaukatela konpromiso oso handia korrikarekin eta baita euskararekin. Bueno, batez ere korrika egiteko egunean zehar, bueno, errezagoa izaten dela normalean, eta gauean ba konpromiso hori hartzea eta borroka egitea, bueno, ba goizeko ordu txikitan, askotan mendipuntetan, galdutako herrietan, ba horrek baduka energia oso handia eta oso importantea da, ba hori, gauetan korrika egitea. Lau pertsona badaude ere, edo orain gertatzen den moduan, ba, 1000 pertsona badira ere, bai, oso importantea da, gau eta egun, euskararen alde, euskaraz eta korrikan aritzea. Korrikan ikuste beti dala zirralagarria, unkigarria, baina gau ez badaka beste intimidade puntu bat, daudenak badakizu hortara etorri diala, hortan daukatela bilotza jarrita, eta furgonetara egiten den energia hori jasotzea pasada bada guretzako. Egia esan jasotzen deuna, ematen deuna baina askoze gehiago da, eta gaine ikustea hau dena euskararen bueltan, aekaren bueltan, korrikaren bueltan gertatzen dela, eta herri honek badakala indarra horri bultzatzeko eta aldarrikapenetan tinko eusteko eta bere aldarriak hotzen esateko, ba, oso oso unkigarria. Eta gauak hori amplifikatu bezala egiten du eta haizea emango balioa, ospotiko balu bezala iruditzen zain nahi behin.